Ez. Zer dakizu auto elektrikoei buruz? Gaurko bideoan auto elektrikoei buruz hitz egingo dugu. Azken urte hauetan horri buruz asko hitz egin delako. Oh, pringao. Bueno. Siempre igual. Renault Gorzara hurbildu gara, eta hemen Renault Zoe bat utzi digute probatzeko. Auto elektriko bat da, baina zer dakizu auto elektrikoei buruz? Ba bueno, honen azalduko dizuegu. Autoa motor elektriko batek mugitzen du, eta motor honek bateria elektriko batek elikatzen du. Hemen motor elektrikoa ikusten da. Motor honi bateria orokor batek elektrizitatea ematen dio. Bere ondoan bateria auxiliarra dago. Eta autoaren elektronika guztia elikatzen du, nabigadorea, aire girotua eta abar. Logoaren erdian karga puntua dago eta tapa hau zabaltzeko tarjetatik botoira emoten diogu eta tapa hau automatikoki zabaltzen da. Hemen barruan ZE siglak piztuta daude eta hau adierazten digu autoa kargatu ahal dela. Wallbox kargadora hartzen dugu eta autora konektatzen da. Wallbox kargadorea konektatzerakoan hemen ikusten dugu ZE siglak piztuta daudela. Hau adierazten digu autoa kargatzen ari dela. Bueno, hemen erdiko pantailan ikusten dugu nola kotxea kargatzen ari den. Hitz egin dugu lagun batekin, auto elektrikoa duena, eta bere esperientzia kontatuko digu. Cuando me decidí por un Renault Zoe, toda mi familia y mis amigos decían: te vas a arrepentir, está muy limitado el coche, no vas a conseguir las mismas sensaciones que tenías con tu otro vehículo, ya verás para viajar. Me decían de todo. La verdad es que yo al principio tenía un poco de miedo, porque era un cambio bastante brusco. Solo tenía 150 kilómetros de autonomía y yo había días que hacía mucho más kilómetros. En España no hay infraestructura, entonces, de recarga, por lo que es complicado siempre encontrar un punto de recarga. Pero la verdad es que después de 3 años, nunca más me voy a volver a pasar a los vehículos de combustión. Me cambié principalmente por mentalidad ecológica. Hay gente que solo se cambia por economía, que también es un punto muy grande a favor, pero yo creo que lo principal y lo más importante de todo es cambiar el chip y empezar a dejar de contaminar, que es lo que necesitamos. Si tuviera que recomendarlo, lo recomiendo al 100%. Yo sé que no vuelvo a otro coche de combustión. Mi siguiente coche será eléctrico, y el siguiente eléctrico, y eléctrico y eléctrico. El futuro es eléctrico y no pienso volver a quemar zumo de dinosaurio. Bideo honetan ikusten dugu sistema bat frenada regeneratiba deitua. Eta hau martxan ari garenean azeleratu gabe bateria energia berreskuratzen du eta autonomia handitzen da. Hemen konbustiozko autoa eta auto elektrikoaren konparazio bat egin dugu. Orain, froga honetan ikusiko dugu zein den motor elektrikoaren printzipioa. Esperimentu honetan ondoko elementuak ditugu. Energia elikatzeko iturria, bi iman ditugu eremu magnetikoa sortzeko, eta espira bat 12 voltikoa konektatuta. Orduan, espira honek jasatzen du indar momentu bat eta horren ondorioz biraka hasten da. Bueno, ba, hau izan da dena eta espero dugu zuen gustokoa izatea. Vamos, va. ¿Qué haces aquí? Nos estamos que ir. ¿Estáis locos? Vamos. Siempre igual. Agur, chavales.